Taldeari ezin zaio ezer leporatu. Batzuetan ez zaizkizu gauzak ateratzen eta zoritxarrez guri finalean tokatu zaigu. Hala ere gehien mintzen nauena bihotza benetan hunkitzen didana da, honaino etorri den jende guztia nola joango den ikustea. Taldea bikain lehiatu da, aukerarik onenak bilatzeko aleginean. Baina Kubanek une garrantzitsuenetan ez du utzik egin, eta hori final batean erabakigarria da. Ilusio handia genuen jarrita final honetan bai guk eta baita zaleek ere. Asko sentitzen dugu berarengatik, baina zer egingo dugu. Bizitza horrelakoa da eta aurrera jarraitu behar dugu. Oso gertu egon gara hainbat minututan, 6-8 puntura. Baina saskirak eta errazak utxe egin ditugu eta tira. Orain ezin dugu ezer egin. Aurrera begiratu baino. Atzekabetuta gaude, etzita. Partidu horretik prestadutakoa ez du egin eta erruz ordaindu dugu.